Guk hizkuntza proiektua urte batzuk diela definitzen ibili ginen ikastolen elkartean. Hizkuntza proiektu hori definitzen, diseinatzen eta bertan kontektatzen zen identitatearen lehenengo hizkuntza garriagona euskara. Eta guk euskeran esituko ditugu eta euskerara murgilduko ditugu ikasleak, bai? Baina jakin da, ikasleak ere entratu behar dutela bere mailan, bai gaztelera eta bai hizkuntza zerritarra ezartuta. Gainera, horretaz gain, laugarren hizkuntza zerritarra ere kontenplatzen zen. Hizkuntza proiektuan aukeragarritasun moduan deriatzen. Eta orduan, diseinu horretan ibili gara eta bere esperientziatxo batzuk ere egin izan dira. Euskera eta gaztelera hortze dago. Euskera mailan eta gaztelera mailan gainera mapa kurrikularra egin da, ez bakarrikan eman berri da lau hizkuntza, eta lau hizkuntza horien artean zen lotura daude. Zer ematen da hizkuntza batean, nola transferitzen da beste hizkuntzara, beraz koordinazio izugarrizko eskatzen du irakasleen artean. Orduan, horretan ibili gara, eta formatzen baita ere, nola landu behar guztio beste arloetatik. Horretan hasten hasi gara. Zientzietatik edo beste arloetatik nola landu behar dugu bermenetan ikaslenak. Hizkuntza proiektuari dagokiona hizkuntzen aldetik, lehen esan duzuna, ja hasitza deuten, apunterien artean zen gizarte inglesezera. Baina ez diogu toki batzutan ikastola batzuk ikaste guztien ematen totzien. Gu gure zalantzak izan ditu, ikasle guztiek gai izango ziren gizarte ikasteko inglesez eta orduan aukera. Nahi duten ikasleei ematen dugu, ez dut esan zeitzu, ez eta hurak aukeratzen dute, nahi duten edo ez gizarte inglesez ematea. Gara nago hiru lau bat urte gizarte ematen. Eta gero batziekoan ere ikusten denu, aukidea zuela bere aukera, baita nahi duten ikasleetan. Eta orduan hasi ginean, matematika batziekoko lehenengo mailako arloa inglesez ematen, ez bloke guztiak, baizik eta irakasleak ere behar zuen bere denbora prestatzeko materiala eta horrela, eta bi bloketan, lehenengo urte baten izan zen bloke bat, eta trigonometria, programako blokea, artean bi bloke. Hasi gara baita ere, asignatura komun, ikasgai komun bat, prestatzen inglesez, ondiokan ikasleak ez dira hasi, irakasleak ez prestatzen asignatura, pentsatu ez datorren urtean martxan jarriko dela, eta da ingurumenarekin ditutakoa, baina batzieko maila. Eta heleneak zen esperientzia txikitsu bat egon izan dira proiektutxo bat, grau inglesez edo, baina ez sistematikoa, asignatura bat inglesez eta ikasle guztiak. Eta jaso ganean hizkuntza sailetik hau, bestea ez dela ez da. Oso ondo, baina aztertu egin behar dena da, irakaslegoan formakuntzaren dagoen, dago irakasleak prestaita horretarako, nola egin behar dugu horren planteamendua esartena, etorriko da baina. Bestela, helburuekin ados. Ikasleak egin ditzak izan behar dira, gai dira izateko. Azken finean da, inglesari beste lau urtekin hasten dira antzak esan baberen arlo horretatik. Elean proiektuan barruan lau urtekin hasten dira ireuneak inglesa ikasten, goiko mailetara inbesta. Eta bina da lau bat urte, azken jakun aukera materialena, gure ikasliek, eta egiten dutena hastian bi egunetan. Inglesa, baina era ludiko batian, guardikako tartia da, ez da, eta Baskal orduan, da ordubete hartzen da, orduan Baskaldu, eta ordubete hori, orduan nahi jakon ematia beste ikutu bat. Azken finean, eskola bukatzen dituztenen, badozein akademietara ere aukera dukate, bateko inglesa akademiko hori egitera. Eta manen entrepatezaien aukera da, Era, jolasteko horrekin, inglesa indartzeko aukera. Egun da ipikun ditugu, kontutan hartu da lau gunetan gauzela. Egia da, gune batetan talderik ez dela atera, oso gune txikia dalako, eta taldeak egiten die, basko jota hasi, eta zazpi urtekoak, jartu erantzia maramaika ez.
eta Santa Teresa gunea nahiko txikia da, nesmina bakarrekoa da, hor bertaletik 3 umek ematea izena 6 urtekoa, besteak 8 eta besteak ez da talderik sortu, baina beste 3 gune, eta bai Almenen, bai Gaztelondon eta Emasubin, bai, kopuru 100